Zorionekoa jaunari begirune diona, eta haren bideetan dabilena. Zeure lanaren fruitutik duzu jango, zoriontsu izango zara, eta ondo joango zaizu. Aleluia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna zuekin. Gaur San Jose langilearen oroipena ospatzen dugu. Ezagun bereziki meza hontan, eukaristia hontan, bere lanak betetzen dituzten guztien alde, etxetik kanpo edo etxean. Jesus jauna, zure ardiak ezagutzen dituzun hartzaiona, erruki jauna. Jesus jauna, ardi galduaren bila, txigabe zabiltzana Kristo erruki. Jesus jauna, betiko biziko larre gurietara ematen gaituzuna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altxua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala, betiko bizira. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko gauza guztien egilea, lan egiteko legea ezarri diozuzuk gizadiari. Egizu onbera, Jose Santua eredu eta laguntzaile dugularik, bete ditzagula zuk jarritako egin beharrak, eta irits dezagula zuk agindutako saria, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Genesis liburutik. Hangoikoak esan zuen, egin dezagun gizona, gure antz eta iduriko, eta izan bedi itsasoko arraien, zeruko hegaztien, etxeko abereen, eta lurreko narrastien jaun. Eta egin zuen hangoikoak gizona bere iduriko. Hangoikoaren iduriko egin zuen, izaseme eta emakume egin zituen. Eta bedenkatu zituen hangoikoak, eta honela esan zien. Hasi zaitezte eta ugaritu. Bete ezazue lurra, eta izan zaitezte beraren jaun. Enpera itzazue, itsasoko arrainak, zeruko hegaztiak, eta lurrean dabiltzan biziduen guztiak. Eta hangoikoak esan zien. Begira, zuentzat eman dizkizuet, lurraren azalean hasia sortzen duten belar guztiak, eta hasia sortzen duten aledun zuhaitz guztiak zuen janari izan dira. Eta belarra ematen diet janari lurreko pizti guztiei, eta lurreko narrasti guztiei, eta arnazadun guztiei. Eta hala egin zen. Eta ikusi zuen hangoikoak berak egindako guztia, eta oso ona aurkitu zuen. Eta arratz eta goiz, 6. eguna. Osatuak gelditu ziren beraz zerua, lurra eta haien talde guztiak. Eta 7. egunerako burutu zuen hangoikoak berak egindako guztia. Eta 7. egunean egindako lan guztiaren ondoren atseden hartu zuen. Hangoikoak bedenkatu zuen 7. eguna eta egun santu egin zuen. Egun artean atseden hartu behar zuen, mundua egiteko izan zituen lan guztietatik. Haunak esana, Eskerrak zuri. Gure eskuen lana lagundu ezazu jauna. Gure eskuen lana lagundu ezazu jauna. Mendiak erne baino lehen, lurbira sortu baino lehenago, bazerazu jainko betidanik betidaino. Gure eskuen lana lagundu ezazu jauna. Hauts bihur ezazte dituzu gizakiak hau esanez. Itzul zaitezte gizasemeek. Zure begientzat 1000 urte, atzo igaro zen egunaina, gaur txanda bataina. Gure eskuen lana lagundu ezazue jauna. Gure unak
bat banatzen erakusi zaiguzu, bihur dakigula bihotz hau zuhur. Itzul zakizkigu jauna, noiz arte, har zaitez zure morroien alde. Gure eskuen lana, jauna, lagundu ezazu. Zure maitasunez ase gaitzazu goizean, zure egun guztietan postu eta alai gaitezen. Zure lana agerbedi zure morroiengan, eta zure aintza zure semeengan. Gure eskuen lana lagundu ezazu, jauna. Aleluia, aleluia. Bedenkatua egun oro, jauna, gure zama salbazaile dugun jainkoak darama. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesus bere herrira etorri zen, eta erakusten ari zitzaien sinagogan, denak harritzeraino. Entzunleek honela zioten, nundik ditu honek olako jakinduria eta ahalmenak? Hau ez alda bada arotzaren semea? Ez alda Maria honen ama? Eta honen anaiak ez aldira Santiago, Jose, Simon eta Judas? Ez aldira gure artean bizi honen arrebak? Nundik ditu beraz honek guzti hauek? Eta ezin sinistuz zuten harengan. Jesusek berriz honela esan zien, bere herrian eta bere etxean bakarrik gutxiesten dute profeta, eta haien siniz gogorkeriagatik ez zuen han mirari askorik egin. Jaunak, esana? Genesi liburuko irakurgaia entzun dugu, lehenengo irakurgaian, Jainkoak Izakia, gizona eta emakumea, bere antz eta irudiko sortu zituen, eta kreazio guztia, mundu guztia, gauza guztiak bere esku utzi zituen. Bere esku utzi zituen, menperatu zitzan. Hitza ulertzen saiatu bargea. Zer da menperatzea edo dominioa izatea? Zesan nahi du honek? Agintzea? Ez du hau esan nahi. Zein da, nolakoa da agintari ona? Nolakoa da langile ona? Agintari ona, langile ona, besten zerbitzuan dagoena da. Gizona eta emakumea, izaki bakoitzak eginkizun bat dauka betetzeko. Bizitza normalean, eta gauza arraroik bilatu behar. Etxean, lan postuan, bizitzako gauza txikietan, gauza guztietan, eta egoera guztietan, eta arlo guztietan, gutako bakoitzak eginkizun bat dauka. Zein da eginkizun hau? Kasu negatiboa aztertuz edo ikusiz hasiko gea. Genesi liburuan ere, honen ondoren, Kain eta Abel azaltzen dira. Eta Kainek Abel erail zuen, eta erail ondoren jaunak, Jainkoak galdetu zion. Kain, nun dago Abel zure anaia? Eta Kainen erantzuna, zer naiz ni ba, nire anaiaren zaindaria? Pentsa dezagun erantzun hontan, Ni nire anaiaren zaindaria al naiz? Bai, noski baietz. Kain anai helduena zan, zaharrena zan, eta Abel anai gazteena zan. Noski zala bere anai gaztearen zaindaria, noski zegoela hor bere anaia zaintzeko eta ondo zaintzeko gainea. Zein
dominio eman digu Jangoikoak, zein ahalmen eman digu Jangoikoak bizitza hontan, lanean eta gure eguneroko gauzetan. Noren zaintzaile gehiago gutako bakoitza. Jangoikoak gure inguruan jarri ditun pertsonena gea. Danok, guk, pertsona ditugu inguruan, gure lan postuan, etxean, gauza normaletan. Jangoikoak gure inguruan ditugun pertsonen zaindari izendatu gaitu. Badaude gauza on batzuk nik egin ditzakedanak, eta nik bakarrik egin ditzaket. Eta nik egiten ez baditut, ez ditu inork egingo agian. Eta gauza horietan, leku hortan, Jangoikoaren doaiak, Jangoikoak eman dizkidan doaiak, erabili ditzaket, zertarako besten zerbitzuan jartzeko. Ondoan dudan anai txiki bat, arreba txiki bati laguntzeko, zaintzeko. Gaur egun askotan, lan munduan eta gure gizartean, eta bota bezala lehenengo harria, hau egin ez duenak, pixka gure gizartean, honela pentsatzen da, Kainek bezala pentsatzen da, zer naiz ni ba, nera nahiaren zaindaria, nik nereak zainduko ditut, nik irabaztea bilatuko dut, eta bestek, ez diet txarrik nahi, baina hor konpon, beraien gauza da, ni al naiz ba, nera nahiaren zaindaria. Horrela bizitana, bere tekina bilatuz bakarrik bizidana, ez du ondo beteko bere egin beharrak, ez du ondo beteko, ez de gustuz beteko bere lana, minimoa egiten saiatuko da, eskusak bilatu, eskakeatzen saiatu, ez du disfrutatuko bere egin beharrekin. Pixu bat bezala ikusiko ditu, bai bere lana, bere egin beharrak, ni al naiz nera nahiaren zaindaria. Honen kontrakoa zer da? Gauza txikienak ere maitasunez iten dienean, gauza zoragarri batean bihurtzen dira. Zoragarria, Etxeko platerra garbitzea, ez da bakarrik etxeko platerra garbitzea, baizik eta pentsatzea platerra hontan, anai arreba batek jango du. Nire anai batek, nire arreba batek, platerra hontan jango du. Dan aldatzen da, ikuspuntu guzti aldatzen da, eta lanpostuan berdin. Ederra da bizitzan gauzak ondo itea. Gauzak ondo, erdipurdika edo gaizki daitezke. Ederra da gauzak ondo itea bizitzan, gustua aurkitzea. Geozta hoetoin, geozta kontentu gozaude, ondo iten dituzulako. Ederra da ikustea norbait zoriontsu indezula, zuk egin dezun zeo zerrengatik, zu bete dezun eginkizun batengatik, lan txiki batengatik, horrek ez dauka ordaina. Eta ederra da baita, hoi betetzea, eskerrik eman gabe, eskerrak ematen ez badizkizu ere, oaindik gehiago, oaindik ederrago oaindik, hola baldin bada. Izan ere lana berez ederra da, eta horrela betetzen denean, horrela bizitzen denean, zerbitzu bezala, bere bihotzean, bere sustrailean, lana horrela hortzen du Jangoikoak, zerbitzu bezala, horrela bihurtzen gara beretan, bere antz eta irudiko. Eskadi ezaiogun Jangoikoari San Jose Mariaren senarraren bitartzekotzaz, eskadi ezaiogun gustua aurki dezagula guk gure bizitzako gauza txikienetan, eta bizi dezagula benetan bere zentzu sakonean zerbitzu bezala. Dela izan bedi.
Egiogun otoitz, hangoiko gure aitari. Gure liz arduradunentzat. Ida desatela ardura sartzainonak bere eskuz utzitako hartaldea. Eska desaiegun jaunari. Entzun, arren jauna. Izadi osoarentzat. Kristok emandako bakea benetan goza dezala. Eska desaiegun jaunari. Entzun, arren jauna. Atxekabeturik dauden gure zenidentzat. Inork ezin kenduko dien postazun biur dakiela xaminta. Eska desaiegun jaunari. Entzun, arren jauna. Gure kristau elkartearentzat. Aitor dezala fede zutxuz, Kristoren piztuera. Eska desaiegun jaunari. Entzun, arren jauna. Atsegin bekizkizu jauna otoitzean ari zaizun Elizaren eskariak, zure errukiak eman diezagula, geure merezimentuz itxaron ezin duguna, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatua zu jauna zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, haus egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, haus egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok, egin tezagun otoitz, jainkoa eta alguztidunari, opari hau gogoko izan dakion. Hoi jainko errukiaren iturri agorrezina, onarritzazu Jose Santuaren oroitzapenean, zuri, jaun handi horri, ekarri dizkizugun emaitzak eta egitzazu bihotzonez, otoitzean ari garen ontzat, graziaren iturri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Gora bihotzak, eskerrak jaungoiko gure jaunari. Egokida baita zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, baita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti erekorri. Eta zure haunditasuna, kantuz aitortzea, bedeinkatzea eta gorestea, Jose Santuaren oroitzapena ospatzen dugun egun hontan. Hau bai gizon zuzena, jainkoaren ama Birjinari zuk senartzat emana. Hau bai zerbitzari leialta zentzuduna, zure familia santuaren buru ezarria, aitak bezala zaindu zezan, Espiritu Santuaren egitez, sortutako zure seme bakar, Jesu Kristo gure jauna. Honen bitartez, aingeruek zure handitasuna goresten dute. Zerutar espiritu eta botereek, zure ospea adoratzen, goiko indar eta serafin doatxuek, zure auspez agur egiten. Kostasun berak bai ditu, zerutar guztiak alkartzen. Onar zazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere geure kantu hotxak. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan,
Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, dun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izangoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Jose Inazio gure gozaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izan, jauna. Mundu honetatik, zeure gana eraman dituzun, Josu eta Josu, zure zerbitzariak. Eriotzean zure semearekin bat egin dutenez gero, pizturan ere berarekin bat izan daitezela. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki izakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi dezagun, Angoikoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita guztiedun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Jesusek irakasten digunez, eska diezaiogun zeruetako aitari, etor dadila, beraren erreinua, gure gizartera. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Maiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, pekatua eta eriotza garaitu dituzuna, piztu zinenean, apostoloen artean agertu,
eta pakeagurra egin zenien. Begira zure Elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zu kentzen dezu munduko pekatua, emai guzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zu nere etxean sartzeko, baina esazu izbat eta sendatuko naiz. Kristoren Edozer esaten naiz egiten duzuela, egizu edena, Jesukristo jaunaren izenean, haren bidez jainko aitari eskerrak emanez. Aleluia. Komunio espirituala. Sinesten dut Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, eta zu hartzeko gogotsu nago, baina une hontan, sakramentu eran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera. Eta egiaz hartu bazintut bezala, besarkatzen zaitut, eta oso osorik bat egiten dut zurekin, jauna, ez nadila sekula zugandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, zerutar janari gozoa zelikaturik, apalki eskatzen dizugu, Jose Santua eredu dugula, zuk guretzat duzun maitasunaren aitorle izanik, goza dezagula etengabe betiko pakea. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bihar larunbata,
Eta meza ohitura dugun bezala, atxaleko 7:00 izango da. Bihar arte eta egun ona izan. Jauna zuekin. Bedeinka zaitzatela Jaungoiko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren batean. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sableko fruitua Jesus. Santa Maria, Jaungoikoaren ama, erregutu ezazu pekatarien arte, orain da gure heriotzeko orduan.